Bueno, Patrizia ere Krisaleseko kidea da, Hondarribitarra da, eta badauka gu bezala seme bat bulbakin. Hiruak daukagu gainera semea bulbakin. Osea, bai. Adina desberdina dira, momentuak ere desberdina dira, orduan esperientziak ere desberdina dira. Bueno, ni hasiera maneukan asmo bat pizkat teoria emateko eta gero kontatzeko bakoitza gure esperientzi pertsonala. Entzuten zait? Bai. Eta pentsatu dut egitea aldrebez. Kontatu nahiko nuke nola iritsi naizen onera. Eta, bueno, batez ere ikusteko ez dela aukeratutako gauza bat. Orain gaur egun telebistan justo egun hauetan oso aktiboa dagoen kanpaina baten arira, esateko hau ez dela ez aurrak eta ez gurasoak aukeratzen dugun egoera bat, ez? Orduan, bueno, kontatzeko hasteko, bueno, nik daukat aur bat, nik uste guztio dakizuela, daukat bat aur bat harrerakoa, eta 6 hilabetekin etxean zeon. Eta nik 3 urte ukizitun arte edo 4 urte egitera zijoala, abenduan egiten ditu, ez nintzen planteatu gai hau gertazitekenik. Bueno, niri gertatu zitzaidan pertsonalki, nintzen lan irakaslea naiz, orain irakasle bezala egiten du lan, eta eskola batean egoen ikastaro bat egiten, eta nik ez nekien, baina transexualidade gaia eman genuen. Eta orduan, sexologa hitz egiten zijoan enean, nik konturatu nintzen, esaten ari ziren gauzak, nerekin zerikusia pizka bazutela, ez? Adibidea jartzen zituen, hainbat gauza konkretu esplikatu zituen, eta konturatu nintzen, behar badan eretxean ere hori gertatu zitekeela. Orduan erabaki nuen, hortik momentu hortatik aurrera, aurrak eskatzen zidana edo behintzat entzutea aurrak esaten zidana. Konturatu nintzen, nire aurraia hitz egiten hasi zenetik, esaten zuela pera mutil bat zala, ez zala neska bat. Eta nik ia 2 urtetan esan diotez, zu zara neska bat, alua daukazu eta neska bat zara. Eta momentu hortan, konturatu nintzen, ez niola hori esan behar. Eta orduan konturatu nintzen ere zera matzala 2 urte esaten, bera belarritakoak endu nahi zitula. Eta, bueno, esaten duen urrengoan, utziko diot. Beti ere pentsatuz, egoera hori segurazkin ikutziko banio negilukena izaten, baldatu ingo esala. Eta orduan, bueno, lehenengoa izan zen, belarrikoak kendu nizkio, momentu konkretu batean eskatu zidan kentzeko eta kendu nion. Orduan, ere 3 urteko, 4 urte egin behar zituen aurraren erreakzioa izan zen, saltoka zioian eta esan, orain bai naiz mutil bat, ez? Eta orduan hortik aurrera dana, abiadura oso handian juntan. Izan zen, ordura arte egiten zituen demanda guzti horiek, areagotu egin ziren, sakondu, eta kasketak askoz ere handiagoa ziren. Horrez gain, gertatzen zen baita 4 urteko gelara aldatzen dira ikastolan, eta ikastolan 4 urteko gelan eskolaz edifizioz aldatzen dira eta komunak ere neska eta mutilanak izaten hasten dira. Eta hor gertatu zen, aurra arratsaldero eskolatik etortzen zanean, kezka berdina zuen. Eta zen, etxetola usten mutilen komunean joaten, behakunbu mutila zala, eta beti bazuen iskanbila bat. Edo borrokan, edo negarrez, ez dakik genek zantziolako ezetzun eskazea, eta orduan hori juntzan gero eta sakonago egiten, edo egunero zeukan zerbait, eta azkenean zegoen hor egonezin bat, ez genekiela oso ondo nola bideratu. Konturatu ginen, usten genion, gero eta gauza gehiago bere iztaeran usten genion bitartean, enean, bera orduan eta lasaiago sentitzen zala. Orduan, erabaki genuen, armairuan iskanbilarik ez ekiteko kenduko diogu, berak nahi dezuen guztia. Arropa arroxa guztia kendu. Eta orduan, arropa arroxa guztia kendu genunean, junginen arropa erostera, eta bera juten zen mutilin arropa erostera, eta arropa... Hor kezka bat kendu zan. Eskolan ere, nahi zuela mutilen komunea jun, andereñoak inditzen genuen, eta arazorik ez. Junginen mutilen komunea juten hasi ginen, eta horre, arazoa ez zegon. Eta horrela juntzan bera, niri gustatzen zaitezatea, bera juntzala pixka bat bere lekua konkistatzen. 2 urtetan zehar egontzana rebindikatzen, pixka bat lortu zuela
reivindikatzen. Eta gero dago izenaren kontua, berak ez zuen izen hori eduki nahi, zen neskarekin erlazionatzen zuen, eta bueno, egoera hortan gaudela, aurra hobetzen zijoan, baina gure egoera familiarra gero eta okerragoa zegoen, esan nahi dugu geunden, ni momentu batean, nire senarra beste batean, aurra beste batean, nire 11 urteko aurra beste batean, orduan hor zegoen zurrunbilo bat, berak egiten zituen eskaera batzuk, karo, nire nengoen prez eskaera horiek emateko. Orduan, izena aldatu nahi zula esan zidanean, nire aurra enara zuen izena, jatorriz, eta nire beldur hortan esan nio nahi zu, eta kentzen badugu, eta jartzen dugu enar, ze gero gainetik, nire daukat atzetik diputazioa edo foru aldundia, eta gero daukat bere familia biologikoa ikusten duela hilabeten. Orduan, nire goen hor, jakin gabe pizka zer egin. Bueno, horrela joan dira gauzak, horrela joan dira aldatzen, ia konturatu gabe, eta ia eta nahi gabe gainera. Zan nahi den nahi gabe, zeren ni gadibidez resistentzia asko nituen, eta atzetik nuena zenarra oraindik erresistentzi gehiago, ez? Baina egia da, konturatzen ginela, zenbat eta aldaketa gehiago utzi egiten, orduan eta bera lasaiago zegoela, ikastolan zituen iskanbila guztia baretzen juntzirela, eta orduan, basan genuen, ondo egiten ari gara, hori pentsatzen genuen. Bueno, esan behar dugu ere gure aldetik, adibidez, bai eskolaren aldetik, tokatu zitzaigun alderinoagatik, edo, eskolaren aldetik ikusi dugula oso jarrera positiboa, ez dugula arazorik izan aurra horrela onartzeko, oso harrera honen digutela, gurasoekin ere bilera ez egitea eskatu nun, eta gurasoen aldetik ere oso jarrera ona, familia izan da oso jarrera ona bi aldetatik, askotan ez duzu uste, baina, bai oso jarrera ona, oso onartua, noski kostata hori onartzea, baina, azkenean behar izan duguna izan da pizka denbora ikusi nola aurra bere identitate hori afinkatzen juten dan, eta jendeak ikusi ahal izan du pertsonalki, aurra horrela dala, esan nahi dut, mutil badala, eta gainera berak hasieran esan ausartzen, baina gero ja esaten du, konfunditzen basara esaten zu, guapa ez guapo, eta horrela, eta orduan hasieran esan ausartzen hainbat gauza esatera jendeari, kaletik gondua zenean, Hondarribia oso txikia da ere, orduan eta gu tamales edo suertez, jende asko ezagutzen dugu, oso soziala gara, orduan ezagutzen dugu hainbeste jende, gaur egun ere urte eta hilabete, oraindik dago jendea, batean konturatzen gaizela, honek ez daki ezer, esan behar diot. Eta guretzako, niretzako adibidez oso importantea da hau egitea, ze Krisalisekin ere gainera kontaktuan hitz egiten eta iruditzen zaigu oso importantea dela, ez jakintasunak beldur asko sortzen ditula, eta orduan, gure onurarako dela, gure egoera hau zabaltzea, ez? Eta ez dakit nahi duzuen kontatu eta gero kontatzen dut teoria, edo nahi duzuena? Nahi duzu kontatu? Yo, si quieres me arranco y así. Arranca. En la cama esta mañana. Ya les he dicho, Gai. Sí, y bueno, la voz un poco. Pues yo un poco vine a ser la historia que ha contado Marian. Lo mismo, pues empiezas a escuchar, empiezas a ver a una niña con coletas que no quiere ir al parque, que quiere ir al skate, que no quiere vestidos, que bueno, pues miras y dices, la típica marichico, marimacho de toda la vida, y ahí se queda todo. Suar también, bueno, pues le costó hablar, y yo creo que eso es lo que retrasó un poco todo que todo fuera un poco más lento. Pero en cuanto empezó a hablar, ya era una negación. No podíamos hablarle nada en femenino, nos corregía continuamente. Claro, nosotros, en nuestra cabeza, en nuestro mundo estaba esto, porque no estaba. O sea, no existía. Para mí los transexuales eran otra cosa y bueno, pues como creo que nos ponemos todos en la cabeza, nos lleva allí, ¿no? Entonces, pues bueno, nos costaba, no es que nos costara, es que no estaba en la cabeza. Bueno, entonces, pues eso, fue una lucha de que el crío iba ganando terreno, pues eso, guapo, qué guapa, guapo. Dile a tu hermana que hermano, o sea, era continuamente, claro, para nosotros es muy duro. Primero porque no sabes lo que está pasando, no sabes. Pues bueno, al principio piensas que se queda en un simple, pues eso, pues que es un marichico, que le gustan las cosas de chico y poco más. Pero ya cuando la cosa empieza a ser más seria y ves que hay algo más,
porque era insoportable no poder dirigirte a él. Y claro, nuestro proceso es duro, porque yo siempre digo, nosotros, la familia, mi marido y yo y mi hija, al segundo estábamos aceptándolo, estábamos apoyándolo, estábamos todo, pero como digo, de tripa, de dentro, de pasar de tener tu hija a tu hijo, que realmente era tu hijo siempre, pero claro, no lo habías visto, no lo sabías, es tela, es muy duro. Y es pues casi como hacer un duelo, ¿no? Y ya te digo, inmediatamente haces así, porque por un hijo haces así, vas a apoyarlo y vas a hacer todo. Pero que te salga de tripa, yo recuerdo cuando ya empezábamos, llamarle los primeros días en el parque, gritarle su nombre, no me salía. Es que ni me salía decirle, y fíjate que era también, en nuestro caso, Suara pasó a ser Suar, y no era tan complicado como Anne y, yo qué sé, y Miquel, porque eso sí que, pero no podía, era como gritarle al mundo algo que yo todavía no estaba igual ni preparada, ¿no? Entonces, bueno, pues eso, es un proceso bastante duro, pues pasas porque, bueno, no sabes, luego de repente, casualidad, causalidad, ves un programa que fue El Sexto Sentido, que cayó en mis manos, y ahí es donde abrí los ojos y dije, wow, socorro, ¿qué es esto? Y de ahí todavía lo dejamos ahí, quieto, parado, que esto igual no, y luego empiezas ya también, pues eso, a la complejidad de, y sí, claro, y sí, yo ahora le voy a consentir que no se ponga nunca de chica, y si le estoy incitando, o sea, pasan por nuestra cabeza, pues eso, ¿no? Por eso, o sea, yo quiero explicar todo esto porque para nosotros supone, ¡guau! Y cuando das el paso, siempre digo lo mismo, es como tirarte al abismo, porque no eres tú, no es mi vida, no soy yo transexual, soy yo tal, es la de mi hijo. Y es tal responsabilidad que abruma. Yo muchas veces digo, los que son más mayores, mal porque los pobres han sufrido un montón de tiempo, ¿no? Pero los padres de niños pequeños llevamos en la espalda tanta responsabilidad, tanto de no hacerlo, que no está en nuestro caso porque no lo contemplábamos, porque lo más fácil habría sido mirar a otro lado y no hacer nada por el bien nuestro, social, digo bien nuestro, ninguno, ¿no? Porque mi hijo iba a estar mal, pero bueno, porque somos muy cuestionados, porque, bueno, pues es complicado y somos los primeros que entendemos, porque nos lo hemos cuestionado nosotros. Pero claro, ya nos lo hemos cuestionado todo tanto que, bueno, que no hace falta más, porque son ellos los que lo tienen muy claro y como digo, que nadie se tira a esto por capricho, ni vamos, o sea, invito a cualquiera a vivir esta experiencia por mero capricho. Cada uno sabe lo que tiene en su casa, sus hijos y lo que es. Y estas cosas no son meros, pues eso, caprichos como se quieren vender o bueno, como se está o ideologías. Estos días, ¿no? Que como he escrito esta mañana, que me salía del corazón, estaba en la cama, como estaba que estaba en casa, pues eso, ¿no? Pues ¿quién me va a decir a mí? O sea, ¿en qué momento? Es que os lo quiero leer porque me ha salido de verdad que no... A ver. Yo no iba ni a hablar, ¿eh? He escrito, mi hijo existe. Como, ¿qué piensan? ¿Que a mi hijo le hemos engañado? No, porque que no te engañen, ¿no? ¿Le hemos inducido a ser otra cosa? Yo hace 2 años no me imaginaba vivir esta situación. Hubiese sido más fácil mirar para otro lado y negarle lo que él nos gritaba con cada acto, con cada palabra. Quiero que me expliquen en qué momento mi hijo ha sido engañado o convencido de ser lo que es. Mi hijo desde siempre ha ido dando señales y cuando pudo hablar dijo claramente lo que era. Como padres nos asustamos por todo lo que esto suponía, porque por desgracia sigue habiendo gente con las mismas ideologías que el dichoso autobús. Pero aunque la lucha es larga, nos reconforta que hay otra mucha gente con ganas de respetar. Y gracias a todas ellas. Bueno, pues eso es lo que he sentido y porque ha sido un bombardeo todos estos días y la verdad que es duro, ¿eh? Porque son tus hijos y, ostras, pues te revuelve todo, ¿no? Y bueno, no sé, me he perdido ya en la que me iba a hablar. Sin más, bueno, pues Suar fue reivindicando tal,
esto, entonces nos vimos en casa en la disyuntiva de tratarle en casa como chico, pero en la calle no dar el paso, claro, no era, pues lógicamente no era bueno para él, porque entonces sí que le íbamos a crear un problema, ¿no? Consultamos con psicólogos, con el cole, y bueno, pues eso, pues según con quién vayas tropezando, según qué ideología, te dirán una cosa, te dirán la otra, ¿no? Por suerte, bueno, pues apareció Crisalis en nuestras vidas justo en el momento que se formaba, y fue un alivio, ¿no? Encontrarte con más gente que te entendía y que vivía lo mismo que tú, y ha sido, pues eso, pues una gran ayuda para todos. Y bueno, y dimos el paso, hicimos la charla con la Icastola, con los padres, con los niños, porque claro, era importante que al final los críos lo tienen muy claro. La verdad que no ha tenido ningún problema. Así. El problema al final radica en los adultos, ¿no? Sobre todo, en la desinformación. Y es normal, porque yo no la tenía. Entonces, bueno, por eso hacemos este tipo de cosas para que sea más fácil y para que el camino de nuestros niños pues sea más fácil. Y bueno, no sé. Lo que... Hombre, bi gauza daude, ez? Azkenean nik uste Patrizio eta ni bi gauza ditu komunean. Bada dagola ardatz bezala, eta nik uste psikologian beti izaten dela, ez? Arazoa da sufrimendu badagonean. Eta sufrimendu horrek pertsona baten bere eguneroko bizitzan kalte bat egiten duenean orduan da. Pentsatzen dezunean. Eta gero ere badago beste zerbait, eta da, egia da, transexualen aurren egoerak orain hasi direla, pioneroa garela, berritzailea garela, eta karo, horrek ere beldurra handia ematen du, ez dakigu zer daukan. Baina badaukagu heldu transexualen adibidea baditugu, eta esperientzia handia, ez? Eta dakiguna, eta, bueno, ikerketek esaten dutena da, edo pertsona transexualak bere egoeran, bere haurtzaroan ukamena sentitu dutenen artean, 40%ek daukatela bere buruaz beste egiteko, edo saiatzen dira, edo egiten dute. Orduan, baditugu nolabait bi ardatz hauek. Nik ez dut nahi nire aurra egoera honetan horregatik esaten zuen Patriziak, ez? Ba, claro, aur bat gaizki ikusten dezenuean, nik egin nezakeen, bueno, ba, venga, hengo dugu, como que no veo, eta venga, tira palante, baina, claro, nik jakin da, ukamen horrek beste hori sortu dezakela, ba, ez naiz horretara arriskatuko. Naiz, eta horrek niretzako suposatu, gizarte mailan kolokan jartzea nire erabakia, nire izaera, eta nire guztia, ez? Eta orduan bi ardatz hauek nik uste dut importantea direla. Eta jakitea zein dan errealidadea, eta gainera, bueno, Krisalisek badauka helduekin erlazioa, eta badaukagu, bueno, eta beraiek ez dute esaten txikitan, gehienek ez dute esaten txikitan ez dutela hori sentitzen, baizik esaten dute txikitan ukatu egin zitzaiela. Orduan, bueno, berritzailea gea eta hor dago beldurra. Nik uste hor dagoela pixka gure zer egiten ari garen, ez? Eta horregatik guretzako oso importantea da ikerketak egitea, ikustea orain arte, aurren artean egon direnen, bueno, transituak egin direnen artean zenolako egoera dauden, nola bizitu duten. Ikusten ari garena, eta nik uste hori ados gaudela da, transitoa egiten urtitzaien aurrei, edo lagunduak, edo erdera esaten dugu, el acompañamiento egiten dugun aurrei, ikusi dugula bere bizitza kalitatea beste aurren bezalakoa dela. Osea, ondo bizi direla, goxo daudela, eta sentitzen dutela beraien ondoan zaudela, ez? Eta azkenean aur baten hazkuntzan behar duena da hori. Sentitzea ondoan daukala bere helduak bere ondoan daudela, ez? Eta jarraitu baino lehen, igual Klimak nahi du kontatu bere bizipena, desberdina da, eta nentzako interesgarria. Beraina baino desinte desberdinagoa, guri hintzak, alabak, orain eneko denak, esan zigun orain dela iazko urtarrilan esan zigun etxean bera mutila sentitzen zela. Eta, garo, derrepentea, beti pentsatzen duzu, beraien kasua bezala, txikitan sentitzen duen dituzten aurrak, hori txikitan agertzen dela gauz hori, o nahi hori, edo sentimentu hori. Eta, kriston txokea, momentu lehenengo hasieran, 18 urte justo bete zitunean,
horrekin etorri zitzaion etxea, mutila bezala sentitzen dela. Eskolan, gero kontatu zigun, eskolan ja, batxilleran ja, bere ikaskidekin eta irakaslekin aldaketa transitori egina zuela ja, bueno, pues, eneko ditzen zela ja, bere ikaskideek, irakasleak eta lasai harrian izan zuela, eta gero azken pauso gurekin eman zuen. Eta ziren, geratzen za, bueno, pixka flasheatua, bueno, ez duzula espero. Bai ikusten duzu, bai ikusten etxean aldaketa bat, Hondarribin institutuan zegoela, hilia honeraino zuen, batxillerra Irunera joan zen, itea, eta hilabete gutxitara, ja, hilia oso motxa. Eta gero, bueno, pues, handik hilabete batzutara, pues, bikotea zuela, eta neska bat. Eta, bueno, neska bat, bere bikoteakin, eta lasaiaren. Eta gero, handik, bueno, ez dut esaten hori lotura zuenik edo ez, agian bai, agian ez, bueno, ez dakit eskatzen ez tare horrek. Eta orduan, bueno, gero handik hilabetetara, pues, etorri zitegun mutila sentitzen zela. Gure lehenko reakzioa etxean, bueno, pixkat horrela geratu ginen, eta bat ere galdetu, beste ere galdetu, eta azkenean bukatu genuen Basauriko ezitzaile sexologika batekin, tipa batekin, aditua zena gai horietan, eta, bueno, egon ginen bila betez joaten, bere gana, bastian behin horrela, pixkat, claro, berak atetzeko bere barrukua, eta gu baita enteatzeko abertzen, eta nik azkenean pentsatzen zuen, pues kapritxoa zela, uste duzu, en moda, pues, nahi dut, pues, ez nuen espero. No espero. Eta hon ginen hor, terapia, bueno, bilera batzuk berekin, eta, bueno, eta handik, pues, hilabete gutxitara, pues, izan du urtarrian hasi ginen, pues, maiatzan, ekainan, Donostin, Krisalesen montatu zuen Koldo Mitxelenan hitzaldi bat eta mai inguru bat, eta pelikula bota zuten, eta antzegon topen genuen Josep Iturriozekin. Eta bukatzean, bueno, guia abisua beste baten bitarte, berekin hitzeiteko asmoa genula, eta, bueno, handi bukatzean, berekin egon ginen gara-garo hartzen, eta ziren galdetzen eta hitz egiten, eta zitzaizkidan iten galderak. Bueno, eta hon nola, eta erosi ditu interneten sujeta horiak pixkate aplastatzeko, eta bai, eta gantzuntzioak ditu, eta bai, eta zagitzer, bai. Azken esan zian, bueno, kima, hau da kapritxoa, eta nik hor ja horrekin, hor klak egin nuen, eta, bueno, pues, hortik aurrera etxean eneko bezala tratatu dugu, familiakin batzuei espero baino gehiago kostatu zaie, espero duzuna erresa ulertuko duna ez duen erres ulertzen, eta espero duzuna kostatuko zaiona gehiago horako dukitugu, bueno, azkenean ez dugu, bueno, pues, lasaitasun eta normaltasunez nire handik intza ditzen dio, askotan atetzen zait, eta saiatzen zera berari femenino ditziten, pero bueno, hori azkenean ez digula garrantzirik ematen, eta gero bizitzan egunegotasunean, gure kasua desberdinak, gu ez dugu behintzat nik ez dugu sentitu sufritzen, eta ez dugu rebindikatu era mutila zenik edo, igual gauz batzutan, igual bai, ez dela oso femenina izan, jantzera, nik askotan pentsatu nuen hasieran, txikitan nik askotan, nik zitu parte batean ni bakarri, eta igual alperkeriz o txandalako galtzaren, eta bueno, pues, igual pentsatzen nuen, igual horregatik izango da, pues, naizela ez dara oso... Pues bueno, hori baita etorri zaren burura, eta bera mona pixkat nosbait leporatzen txia, jo, ze poco... Dure sagrari, pues... Torgazi pasatzen zuen bat zuan erekin. Ez nolako bezain femeninu eta, bueno... Ez dut uste horregati denik. Berak ez zigun... Galdetzen genuen esaten zigun, ez zela txikitako gauz bat. Azken hilabetetako gauza zela, eta, bueno, gola izango zen. Eta, bueno, pues, gero Josebekin hitz egin da eta horrela, normaltasunez eman du horrela gauza, eta gero niri kezka geratzen zaidana da, etxean geratzen zaizkidun kezka, eta Josebekin baita horretaz hitz egiten hormonazio prozesua, operazioak eta gauz horiek, eta askotan pentsatu dugu, transmititu nahi izan dugula berari, eta, bueno,
alduzula mutila sentitu emakume genitalekin. Ez duzu zergatikan zure gorputza ukatu behar, zure genitalak ukatu behar, eta janeri hori gustatu zitzaidan horrela bideratzea, bere bizitza. Ez dakit lortuko dugun, ez dugun lortuko, edo, bueno, esan genuen egin genuen erdi akordioa, esan genuen, bueno, momentuz, lasai harrian itzingo du eneko, zuretzak guretzat eneko izango zera, baina mesedez, hormonazio prozesuak itxoen pixkat, asentatu arte, lasai hartu, eta egiten badituzu hormonazio prozesuak eta beste gauzar, gure laguntza dukiko duzu, baina oraindik itxoen pixkat, eta bueno, eta Josebe esan zigun bezala, behin onartu da etxean mutil bezala, fantasia hori, hormonatzeko fantasia hori, eta algoten zen youtuberekin ikusten prozesu guztiak, nola aldaketak egoten dira, karo, atetzen dira YouTubeen prozesuak ondo atresa izkion jendea. Seguro txapuzak dituztenak, dituzte oso asko zabalduko diturik. Edo gaizki atresa egin gauzak, edo bidean erori dianak, edo dituzte, karo, hor fantasiatzen asko ikusten youtuberko gauzekin, eta behin erabakita etxean mutil bezala tratatzea, gai horrekin ja lasaitu zen, ez du gehiorik eman, eta bueno, berak ingo du bere bidea behar denean. ¿Qué es la diferencia? Vale. Al ser que año, o sea, es más mayor. Sí, con 18 años, vale. Dijo con 18. Entonces, claro. yo no he sentido que ha sufrido igual, pues igual sí, pero no. Porque claro, nosotros, por ejemplo, eso es lo que te planteas, ¿no? Porque es lo que el discurso, lo que tenemos, ¿no? De que dices, bueno, puede que con esto, como es la nueva generación que va a crecer, con el apoyo, con, ¿no? el que se vea todo esto, pueden llegar a vivir tranquilamente con sus genitales, porque no van a crecer odiándolos, porque están, bueno, viviendo bien, como cualquier persona y tal. No lo sabemos. Yo sí, por ejemplo, veo que mi hijo, que se supone que, bueno, siempre se está intoxicado, ¿no? Pero está limpio, pues con 7 años, con 6, me reclama tener un pitilín, ¿no? Claro. Entonces, claro, los padres de niños pequeños, pues por ejemplo, ahora ya que Suar va a hacer 8 años, pues en 2-3 años habrá que ya empezar a mirar el endocrino, a ver cuándo va a desarrollar, pues para bloquear. Claro, nuestra pregunta es, ¿y si no bloqueamos porque igual se acepta el cuerpo, ¿no? Como tiene? ¿Y si no, realmente quiere un cuerpo de chico? Pero claro, al final recae nosotros, con anterioridad, desde bien pequeños, tomando ese tipo de responsabilidades, ¿no? Por ejemplo, yo ahora estoy con un come-come, que es mi come-come, que lo estoy consultando, pues en previsión a que vaya a tomar bloqueadores, pues creo que le va a repercutir en el crecimiento del tomarlo. No quiero que mi hijo sea 1,80, pero claro, ya de por sí es pequeño. Yo me hago la conjetura de decir, bueno, y sí, claro, si con el bloqueador le va a paralizar el crecimiento, podemos ya hacer algo y podemos empezar a mirar si se puede hacer, estimular la hormona del crecimiento. O sea, bueno, me refiero a que todo esto te implica ya muchas cosas, ¿no? Muchas, que no solamente se queda en eso, ¿no? Pues para ver lo amplio que es todo esto, ¿no? Entonces, que estamos de pequeños, pues contentísimos por el hecho de que ellos están felices, ellos viven al margen de todo esto, pero claro, pues conlleva todo esto por detrás de los padres, ¿no? Entonces bastante lucha es, bastante difícil es, y lo que queremos simplemente es eso, información, concienciación y respeto. O sea, si es que yo lo que digo, o sea, ya ni que nos entiendan, que se respete. Bueno, si no te entienden, mejor. Sí, pero ni aspiro, vamos. O sea, con que respete, bai. Flipante. Bai, bueno, nik uste dut badaukagula abantaila bat, eta da, bueno, behintzat txikitatik hartu ditugunak badaukagula abantaila bat, behintzat saiatzeko gure aurrei beraien gorputzaren onarpenean aizitzeko. Eta hori da gure erronka orain. Da, gure aurrei esatea beraien gorputza den bezala ondo dagoela, eta gainera emango dizkietela beste abantaila batzuk. Eta orduan, bueno, hori ja guraso bakoitza ikusiko du.
Baina egia da aurra hauek edo niri gertatu zai gainera planteatzen dituzela galdera batzuk 4 urteko aur batek ez du galdetzen, ezta? Adibidez, nire aurra galdetzen zuen 4 urtekin, aurreko urtean, 5 urte egin aurretik, abenduan egiten du, galdetzen zidan ama, osea, keni, haunditzen aizenean eta orduan, posible ditut aurrak izan? Eta nik esan, baina zuk aurrak izan nahi dituzu? Ez. Eta orduan nik, 2 astetan zehar izaten nion, begira. Zu biologikoki aurrak izan dezazkezu, baina ez baduzu nahi izan, ikusiko dugu azitzen zoazen enean, nola jungo geran itzeite medikuakin, nola ikusiko dugu. Eta titiak ere bai, eta bueno, titiak, ikusiko dugu, nik askotan esan diot, niri txikitan nire aurpegi ezita egan gustatzen, baina niri orain asko gustatzen zait. Eta nik ikasi behar izan dut nire aurpegiarekin bizitzen. Eta bakoitza badauka zerbait bere gorputzeko ez zaiona gustatzen. Igual orain zurista izu gustatzen, baina ikasten duzu, haunditzen zarenean, hori dala ja, gu daukagun erronka bat, gainean ikuste dut guraso guztio. Gainera, kasualidadez guiruak, honetaz ez dugu hitz egin, baina oso argi daukagu nahi duguna dela gure aurrek onartzea beraien gorputza dan bezala. Con sus pros y sus contras, ez? Pizkat hori, ez? Bueno, nik hola hitzein degula gauza, kontatuko dizuet pizka bat. Pizka bat, azken finean, pizkatola teoria irakurtzen duzu, ez? Baina, da pizka bat, jarri dute PowerPoint nik ezazteko hainbat gauza esateko zen nahi dut izan. Ez da importantea PowerPointa, ez da importantea. Da bakarrik nik referentzia ez galtzeko eta listo. Txuleta da, orduan, nik uste, sexu identitatea azkenean da norberak sentitzen duena ze sexukoa den, ez? Eta orduan, argi dagoena eta hori oso argi daukagu ez da, hankartean ez dagoela gure sexua. Eta dagoen geruk jartzen duen adibide bat oso polita dala, eta da, hemengo edozeinek istripu bat eukita bere genitalea nahastuta aldatuko balio, segura aski jarraituko luke izaten orain dana, ez da? Neri orain, zakila bat jartzen badite, konturatu gabe, istripu bat izan dutelako, eta ez dakite oso ondo zer nahi zen, eta jartzen diate, segurazki nire identitate sexuala ez aldatuko. Ni jarraituko nintzateke, neska izaten. Orduan, badago gauza bat hori, azkenean, gaur gertatzen ari den, edo egun hauetan gertatzen ari dena, esatea, no, eres niña, porque tienes vagina, hori bera gelitzen da. Osea, norberak daki bakarrik zer dan, eta orduan, gu orientatzen gara gure aurrek esaten dutena zer dan. Eta orduan, hitz egiten dutenean, hori da. Eta esaten dut hau, claro, gero gertatzen zaigu, badagoela gauza bat oso importantea, eta nik uste dut hezkuntzan eta guretzako irakaslegoan zabaltzea oso importantea dela, eta, gizartean ere, baina gauza badala, ze gauza asko nazten dira, orduan, gauza bada sexu identitatea. Beste gauza bat da, norbera daukan orientazio sexuala, eta beste gauza oso desberdina da, umek gustoko dituzten edo jolasak edo jantzerak, ez daukate, hiru gauza desberdina dira eta nik uste dut oso importantea dela bereizketa egitea. Orduan, gerta daiteke, eta hori adibide bezala jarriko den nire kasua, baina adibidez, nire aurra enarrek, etzuena nahi neskaren ezaugarririk izan, hartu zuen gizarteak mutila bezala ezaugarritzen zion guztia. Arropa konkretu bat, kolorea urdina, etzuen nahi, etxetik kendu behar izan genitun neskenak ziren joku guztiak, bere arrebarenak, kendu kotxea, panpina dena kendu genuen, bera nahi zundana mutilenan gauzak izatea. Eta zer gertatu da, orain neska azkenean mutil bezala bizitzen utzi diogunean, bera hasi izan poliki-poliki berreskuratzen lehen zituen jostailuak, adibidez gelanetzan neskekin ibiltzen, hasi izan neskekin pizkat ibiltzen, eta orduan guraso bezala, beldur hortan sartzen zaigu. Osak, igual no. Orduan, zaude denbora guztian honetan, ez? Eta aurra da, nire kasuan horrela da, eta nik uste orokorrean, gogorarazten dizuna une oro ez nahazteko. Ja, seguridade hori daukala, gaur egun adibidez, neskekin jolasten da, ez zaio hainbeste importa
ba hori arropa determinatu bat lehen igual garrantzi gehiago ematen zuen eta guain bueno, ba, onartzen du eta poliki horrela. Eta orduan ja planteatzen dira beste gai batzuk eta beste beldur batzuk sartzen dira. Hori da, horregatik oso importantea da, etxeetan, eskoletan eta aurrak eukitzea kolore guztietako gauzak, joko guztietakoak. Ba, adibidez anarrari gertatu zitaion aldaketa egintzunean, ba, zizalaia onartua sentitu zanean, etxe-txokoan aurdunetara jolasten, da aurdun bera aurdun jartzen da. Eta aurduna, andereñoa, baina bere, bueno, ba, ez jakitasunean, baina ni bezala, baina oso polita izan zen kasua santzian. Jo, ba, kasanion, baina ez zaude aurdun, eta bera sanzion, bai, eta beak esan omen zion, zuk ezin dezu aurdun egon. Claro, bea konturatu zala hor, gai ama. Bueno, ba, nahi gabe, hori da, azkenean aurraren jokua da, badakigu 7 urte arte joku simbolikoa dakan garrantzia, eta aurrei utzi behartzaiela jolasten nahi duen guztitara, eta, bueno, ba, olako aur batekin gertatzen dira duda hauek. Eta, edo galdetzea, eta orain nola tratatuko diot? Eta orduan zaten, bueno, tratatu jozume, bat bezala, ez duzu beste mutila bezala maskulinoan hitz egin eta aur bat bezala. Ja, baina orduan, sortzen dira duda txiki asko egunerokotasunean, baina gutxinaka bibentziakin edo egunerokotasunean nik uste dut juten dirala pizka beste gauza bada esatea. Ama, alditut, nik jarri behar ditut belarrikoa belarrietan, bueno, bai. Belarrikoa, bai, baina nolakoak. Eta orduan esaten dizu, nola ikusten zaitzun etortzen, esaten dizu, ama, baina mutilanak, Orduan, olako gauzak ere badaude, ez? Eta gero, ni ikusten dut, adibidez, beldurraren aurrean, ni gauza asko esaten dizkiot, niri berdin zait, baina jakin dezatzula gertadak izukela hau. Zekaro, ni azkenean da, berak esatetuna, aurra babestu nahi dezu, orduan, esaten badit, ama, nahi dut eraman eskolara ez dakizer, eta gainera soineko bat, ba, bere arrebasarrena jantzi dulako, nik esan nion, bale, jun soinekoakin, baina bakizu, gizartean, soineko batera ematen duzunean, gertadak izukela hau. Eta eskolan zaude, amatxo ez dago, bueno, pues orduan ez da jatziko. Claro, ni azkenean da, babesa, beste aur batekin behar badaz nuke egingo. Baina, kasu honetan egiten dut, baina azkenean nahi dudalako babestu. Baina beti esplikatuz, zergaitik uste dudan, obedala, bueno, pizkat, ez dakit ondo edo gaizki dagon, baina guraso baten beldurrak azkenean eramaten zaitu pizkat gauza horiek egitera. Eta transexualitatea esaten dugu, eta hau da beste eztabaida bat, baina bueno, jaiotzean ematen zaio aurrari sexu identitate bat bere genitalengatik. Baina aurrak esaten dizu ez beste bat daukala. Orduan hori ematen danean transexualitatea da. Horrela hitz egiten dugu. Zer gertatzen da? Guk mugitzen dugula kanpaina bat, ze aur txikiek ez dut esaten dit transexuala naiz. Aur esaten du, ama, ni naiz neska edo ni naiz mutila, ez? Orduan, ulertzen dugu normaltasun honetan, gainera gaudela horren gizarte batean hain anitza dana, ba, iruditzen zaigu hau ere beste anitzasun badala, ez? Orduan, gure aurrekin transexualitatea hitza erabiltzea, ez da txarra, esan nahi dut, transexualitatei esker, transexuali esker gauden bezala, osea, beraien esperientzia eta sufrimenduari esker. Ez da hori ukatzea, eta askotan igual hori leporatu zaigu, baina guk ez dugu hori ukatzen, osea, transexuala da, eta listo. Baina egia da, gure, adibidez eskoletan, edo profesionalei hitz egiten diegunean, bai gustatzen zaigu esatea, bada mutiko bat bulbakin, edo neska bada zakilakin, ez? Txegatik, ze aurra suposatzen da, hasitzen ari garela normaltasun esparru batean, eta, aniztasunarekin, baino, eta orduan, azkenean transexualitatea guretzako badauka etiketazio bat, badauka trasfondo bat, badauka, eta, aurra karga hori ez ere matearren. Baino ez gurasoak ez dugulako onartzen transexuala izatea zerbait txarra dela, badakigu ezetz. Eta orduan, pizkat hori argitzearen. Gero hitz egin nahi zuen, voy a comentar, Eusko Jaurlaritzak sortu du guia integral bat esparru desberdinetan aplikatzeko. Zer gertatzen da honekin? Guia integralak oso ondo dago, azkenan ematen ditu nolabaiteko protokolo bat ematen du aholku batzuk, bai eskoletan, bai osasun zentroetan, bai gizartean, zenolako jarrerak eta zenolako ekintzak eraman behar diren aurrera. Printzipioz, ondo dago, gainera, guia integrala entzanean, batez ere hasierako zatia,
krisalesekin kontutan izan zuten, eta nahiko parekatua izan lana, baina ja osasunaren aldetik hasi zanean lantzen, krisales alde batera utzi zuten. Eta orduan hor gertatu da zerbait, gidan dala pizkat kontraesana, ez? Hasieran dedikatzen diote zati handi bat, esaten transexualitatea despatologizatu egin behar dela, baina gero osasunarekin zerikusia daukan guztia patologizatu egiten dute, hau da. Denbora guztian hitz egiten dute, aurra medikura eman behar dezula, pediatraren gana, eta orduan pediatrak deribatu behar duela psikologo bateri, eta gero psikologoak behar izatekotan psikiatrara, eta orduan prozesu guztiak eskatzen du edo psikologo edo psikiatra baten gana jutea. Aldi berean, eskatzen du transexuale aur bat juten bazaizu konsultara, eskatzen dena da, bai eskoletan, bai osasun zentrotan, profesionalak egin behar dirala ezitu, ikastaroak eman, eta pizka bat ikusi dezaten zein dan gaur egungo ikasketak edo ikerketa zeintzu dian, zenolako emaitzak eman dituzte, pizka bat hori dena, baina aurkitzen gera, juten garela osasun zentrotara, eta profesionalak, ez dizute gaizki hartzen, nahiko ondo hartzen dute, muy bien, erantzuna izaten da, si quieres podemos ir al psicólogo, baina ez dugu ikusten, benetan emandanik osasun zentruetan, formazioa, orain Bilbon egin dute bat, en Bilbo han hecho una formación ahora para profesionales de la enfermería, que va quien quiere, era holako zerbait, opcionala, baina hemen adibidez, ez dago, eta Hondarribin, ja baditu bi aur, printzipioz, eta ez dakik beste emate gongo denik, baina printzipioz badaude. Eta orduan, ez dugu ikusten hori ematen ari denik. Eta hori, gehien bada hori, ari direla gure erronka dala despatologizatzea, eta naiz eta honek euki oso testu politia despatologizazioari buruz, gero errealidadea ez dala hori. Eta adibidez gero, hormonazioa egiterakoan eta dena, jun behar duzu kruzesera, unidad kruzesera, han begiratzen zaitu endokrinoa, normala dela, mailak eta hormonazio mailak bilatu behar ditula, baina gero dago psikiatra bat. Psikiatra bat ez dela aez aditua gaian eta gainean nahiko reakzioa. Es que para cambiar el DNI, el registro, fui yo hace poco ahora y quitar la A, pero me supone pasar por el psiquiatra con el crío de 7 años. Ay. ¿Cómo voy a pasar por el psiquiatra? Para quitar una A, porque además en el caso de Suar, claro, yo fui al registro y no mencioné nada de esto. Yo fui a hacer el cambio por uso habitual. Claro, hori da. Por uso habitual, porque puedo demostrar que en el cole, en tal, pues iba a recopilar cosas y me cierran las puertas. Tengo que seguir llamando, no ser pesados. Pero que de entrada tenía que pasar por psiquiatra. Le volví a preguntar, pero como psiquiatra, psicólogo no, porque psicólogo siempre es más fácil. Bai. Siempre hay algún psicólogo. Por ahí suelto, queda guerra. A ver, voy a insistir y a ver en lo que queda, pero con 7 años, ¿cómo pretenden y qué pretenden qué? Pues si vienen los de Arte Oír, no me lo van a dar, lógicamente. Un psiquiatra, ¿no? Vale. Es que depende mucho de quién te vaya a atender. Hori da, que depende mucho de la voluntad del profesional al final. Ez dala zerbait ezarrita, gizartean, eta gero baita ere, komunitate autonoma bakoitza bere martxa propioa daukala. Orduan hor ere, badaude gure arteko, orain daukagu Iruñako, fíjate, politikoki Iruñan zenbat aurreratu dan, baina azkenean daukagu, como Gonzalo, jun behar izan du hormonatzera, kriston depresioa dauka, 18 urte, ¿cuántos años tenía Gonzalo? 18. Gonzalo, 17, 18. Eta, kriston depresioakin dago, Nafarroako unitatean, ez diote hormonazioa. Orduan orain dago, Bartzelonara junda hormonazioa. Zan nahi dut, azkenean, saiatzen gera denak gutxi gora bera, pausuak ematen indarra egiteko, baina azkenean bakoitzaren egoeraren arabera bilatzen dugu bizitza bakoitzan egalduen bezala, ez? Eta, pizkat hori. Eta gero, planteatuko... Gero, hor dago pizka bat hori, baina, ez dakit, baina jarri dut pizka bat ikusteko azkenean hori, esan degula, ez dela kapritxo bat, egia da, ematen direla hainbat komentatu izan dugula, ez? Topaketak egiten ditugu eta adinekoak hitz egiten dugu eta esaten duzu. Nola posible da? Gutxi gora bera,
egongo dira desberdintasunak, ez? Baina badaude pauta batzuk oso argiak. Eta, bueno, esan dizuet, ardatza sufrimendua dela. Orduan, komentatzen dugu batzutan, gerta daiteke adibidez aur bat, ze karo, ni adibidez 2 urte esan ondoren ere aurrari ezu esara mutil bat, zuzara neska bat, balua dakasulako, bueno, logikona izan zitekeen aurrak esatea, bueno, para que no hay nada que hacer y venga, tira pa'lante, no? Eta listo, eta egoera hori segurazki eman dira. Eta orduan hor dago nasketa bat, ze batzutan esaten dute aurrak. Bueno, pues orduan ezin banaiz izan, izan nahi dut. Orduan hor dago kezka bat, ez? Batzuetan handiagoa direnean 6-7 urtekin ja esaten direla esaten, ni mutila izan nahi dut, edo ni neska izan nahi dut. Jakitea era esaten duten, benetan izan nahi dutelako komodoagoa delako, nik uroiten gaztetan petaten nula, baina mucho más fácil ser chicos. Eta nire nuen mutila izan, ze asko zarrexagoa zan. Edo izatea benetan dala irten bide bat bere egoerari, ez? Esatea, bueno, urte pilo batetan ukatu didate naizena, eta orduan saiatuko naiz hemendik, ez? Ez naiz, baino izan nahi dut. Orduan, bueno, hor dago pixka bat gurasoak askotan beldurragatik eta horrek, guraso asko esatetuten. Pues ja, 12 urtetan ikusi dutenean aurra, ja dagoela oso gaizki, esan diola, ez banaiz neska hil egin nahi dut, orduan esan du, orduan bai. Orain bai, baina, karo, gero ja, konturatzen zara, ni adibidez 2 urte bezala konturatzen nahi zenbat aldiz esan diote ez, karo, konturatzen dira, 12 urtetan zenbat aldiz esan dugu ez. Eta asko errepikatzen den gauza bat, adibidez, kasiro arropaz jantzin nahi izatea, edo kasiro arropa, hori da, gauza bat hau da deola, den plan, eta egia da, ez duten jantzin nahi, eta igual txiki-txikitati, baina, orain artez naiz konturatu, eta 12 urtekin, ez, bueno, badaudela, eta, baina nik uste dut ardatza dela pizka bat sufrimendua, ez? Ez da insistenzia, que tengo capricho, que ahora me hago una casqueta, ez da pizka bat ikuste aurra, ez dagoela ondo, irakasleak adibidez esaten dizula, baina ez dakit aurra honek ze dauka, baina beti dago como agobiao, beti dago como en un, olakoak dira, ez? Ikuste aurra ez dagoela, hori laguna ditula, bai, baina gero ez dagoela, beti dagoela kejati, beti kezkatzen dela. Ningún niño mantiene en un tiempo tan largo, lo mismo. O sea, es que ninguno. O sea, porque dicen, no, porque igual, ¿no? Casos de, quiere emular al hermano mayor. Yo decía, joder, la hermana mayor, más princesa no puede ser. Y tenía al pirata, ¿no? Entonces, bueno, pues habrá casos, pero eso es, en un mes, pues está resuelto. Pero vamos, es que esto, para cuando das el paso, han pasado, pues en mi caso, pues 2 años para cuando te tiras al abismo, como siempre. Entonces, claro, vas viendo y vas negando. En nuestro caso, por ejemplo, nunca le llegamos a decir, no por saber, sino, bueno, pues surgió así. Siempre le decíamos, bueno, tú serás lo que quieras ser. Y se quedaba ahí, bueno, tú serás lo que quieras ser. Pero vamos, yo diciendo, por favor, que sea una niña, ¿no? Pero siempre decíamos, claro, y mi hija la mayor era, pero ¿y esto qué es, no? ¿Esto qué es? Claro, siempre era como, bueno, lo que quiera ser, ya lo que sea. Y claro, pues al principio es eso, ¿no? Son miedos, al final es el miedo y también lo que no sabes, ¿no? La desinformación. Sí. Bueno, eta gero hori da, lehen komentatu dut, ez? Guk ikusten degula, helduagoa diren adibidez klimaren kasuan, ez? Bera kontatu du, azkenean transitoa bai egin du aurrak, ez? Azkenean bera bizitu da, ez? 18 urte arte izan da. Bizitu da, sexu identitate batekin, baina batean aldatu behar izan du, eta oso esanguratxoa da, egiten duena, esan du, orain nengo dut, desde fuera adentro. Es oso prozesu babestailea da, ez? Voy a protegerme, que luego tengo que cantar adentro, eta baina gara, aur batek transito egiten du, nik ez dakit transitoa, nik ez dakit nire aurra transitoa, nik egin detela bai. Osa, nik uste dut desberdina dala. Osa, esaten degunean, sí, es que el niño ha hecho el tránsito, no ha hecho el tránsito, ni zaten, mi hijo no ha hecho el tránsito he hecho yo, y mi hijo ya tenía muy claro lo que era, ¿no? Eta normalean txikitan hartzen duzunean, ¿eh? Se ha cambiado de ropa, pero el tránsito lo tenía tan claro que no ha hecho. O sea, ez du egin, voy a cambiar de chip, ez du egin hori, aldatu du arropa, tránsito soziala, en todo caso. Edo besteak nola ikusten duten bera, eta hoien artean gu gurasoa, gu arrera, gu aitona monak, eta hori, ez? Orduan, pizka bat hori ikusteko. Eta, hau da lehen esplikatzen nuena, ez? Osea, gauza badala, generoa, beste gauza badala, osea, generoa ulertuz
pixka bat gizarteak zer jartzen duen, zer dan nesken gauza, zer dan. Baitz egiten dugu askotan gu adibidez, badaudela rasgo batzuk edo maskulinizantes edo feminizantes, hori esaten dugu, ez? Eta orduan, bueno, egia da, aur batzuk, esan duen zuten alen, ez? Aurra txikia zanean, gu askotan komentatu, bueno, esto lesbiana fijo, osea, basaukalako rasgo batzuk maskulinizantes. Edo gorputza, bueno, gainera atera dut argazki bat, eta gainera da oso signifikatiboa da, ateratzen dira hemengo aur batzuk ere ondoan, baina eske da pasada bat, eta orduan hori da gauza bat, eta gaur jende asko galdetzen du. ¿Y entonces qué le van a gustar, los chicos o las chicas? Bueno, no sé. De hecho, suposatzen da, orduan jendean astu egiten da, ¿no? O sea, pero es transexual, pero ¿qué le gustan? ¿Y entonces cómo va? Pues ya veremos. O sea, ahora lo que sé es que la identidad es una cosa y la orientación sexual viene más adelante, ¿no? Entonces, hori ere importantea da, zeren laguntzen du ulertzen, gauza desberdinetaz hitz egiten ari garela, nahastu egiten dugu. Orduan, nik ere egin behar izan dut examen de conciencia, Ze, claro, nik esaten nun txikitan va a ser lesbiana, baina, claro, no tiene que ver con identidad, osea, eta nik ezak izango da. Orain nobiak ditu pila bat, lehen ere bazitu nobia asko, baina horregatik, Eta, bueno, eta gero galdera asko egiten dizkigute, zentzu honetan galdetzen zuela Garbine, zer galdera? Bueno, nik ekarri ditu batzuk, ez dakizen dan modu egokiena aurrekin zaudenean batez ere, dakizunean aurra, edo berak esaten dizunean nineska naiz, ni mutila naiz, bueno, igual argiagoa da, baina baldin badaukagu aur bat aurrean, niri galetu date, orduan zer da egokienak? Gaudenean nola aurpilo batekin esatea, ber, zen dan eskata, zer da mutila? Bueno, pues igual ez dakit. Gela batean, norbera daki adibidez gela batean, edo ez berintzait, edo partikularretan, edo berintzait, norbera daki gelan zer daukan, ze guraso ditun, eta ze, nahi dut, gauza bada aurrari esparrua ematea, baina, karo, nik komentatzen nien gelako irakaslei, ez? Karo, zu orain, enpeinatzen zea, zure gelak batek esaten zian, eske badago nire gelako, ba, digo, ja, baina orain, arazo ez da zu orain enpeinatzea 3 urteko aurrori, venga, neskadala, eta baina, bueno, neska ondo dago, ez duzu gaizki ikusten, ez dakizu etxean zer daukan, orduan, bueno, pizka bat eman behar da, oza, nik uste sufrimendua ez dugula sortu behar ere, nik uste eta hortan ere, hori ez dakigunean, dakigunean, argi dago, bueno, aurrari utzi behar zaiola izaten, berdin du neska edo mutila, baina bere hortan izaten, bai jolasetan, bai gustuetan, bai utzi behar zaio. Hori da teoria. Praktika neria bentsat desberdina da. Nik usten diot, baina kontziente naiz, badaudela gauza batzuk limitatu egiten ditu dela. Osea, hori, soineko batekin ateratzea kalera, hombre, pues niri ez desgraziarik egiten ez duelako nire aurra sufritzen ikusi nahi. Gustatuko litzaiake ustea, baina gaur orain, niretzako hori sufrimendu bada. Eta orduan hori. Zein izango litzake ideala izango litzake bakoitza nahi duna egitea eta aniztasun hori guztiak onartzea. Eta hori da, adibidez, Aingeruk atera du liburua lantzeko anistasunana, ez? Ze gustua dituz eta gustatzei jolastea, ze nola gustatzei jantzitzea, eta hor ikusten da, ez? Bueno, eta nik uste dut hemen, atera ditut argazki batzuk eta egin dut kontra. Eta atera dituz ikusteko pizka bat, Patriziak oso ondo deskribatu du, gure beldurrak zeintzu dira. Eta normalean egiten ditugu 3 etapa bezala. Eta nik uste Klimak ere nolabait esan ziula, ez? Lehenengo etapa da la negación. Bigarrena da pizka bat, bueno, vamos a dejar la mitad, hacemos un híbrido, eta hirugarrena da, venga, tira palante. Hor da, 3 prozesu hola, eta orduan hemen, erakutsi nahi izan dut pizkat hori, ez? Ze hemen ja dago... Tenemos ventaja, por decir algo, cuando es este caso de mutilla. Porque socialmente se aceptan mucho más, claro. Las niñas que vean con pantalón es mucho más onargarriagoa da, bai. Al revés, los que son niñas. Ahí sí que es más fuerte, claro, nosotros hemos ido ahí trampeando hasta que ¡fum! Pero claro, en el caso de las niñas es más evidente y es más heavy. Y el corte es más... Bai, hori da. Orduan, ekarri ditut argazki batzu, ze polita izaten da, hemen daude beste esto. Hemen ja enarrek txekoan transitoa egina. Orduan, nik jute eman eskalera horrela enarrekin, horrezin hauena ezagutzen ez daki. Hemen da ja egina dago, hemen aurrek urtean, hemen dago enar.
en pleno tránsito. Eta da, beti porrotx, pero beti arroxaz. Osea, esan nahi, oso signifikatiboa da, atera ditut argazki batzukola, iruditzen zait, nik orain argazki hau atera eta dibidez, ikusten da oso argi, bere fisionomia bera, osea, bere posturak oso maskulinizatea dira, osea, eta bera beti nahizun porrotx, ni honetan zentzen konturatu, baina esan ostras. Eta orduan, beti arroxa badago erdian, arropa ezeana, baino, hemen gaude hibridoakin, ez? Hori, ikusten da, bai baino galtzak mailako handik ematen ditu, botan eskana, bueno, pues ahí andábamos, trampeando, lo que decías tú, un poco, a ver si sí, eta elastiko gris hori, que siempre le ponía, esto no es el chico, pero es gris, que vaya tirando, no? Pizkat hori da prozesua, eta hau ja, nik uste lehenago zala, eta ja hemen erosi behar izan genion txamarra urdin bat, ze arroxeakin ez zuna, eta orduan ja, usan zen pizka bat, onartua baino lehen. Hemen ere jarraitzen dugu hibrido, eta begira argazki hau oso polita da, zeren hemen egia da enarrek eskatzen zula, bira ze postura dakan. Con dos, con una no, con dos. Orduan, oso polita da, ze dauka postura bat oso maskulinoa, baina onde está vestida de rosa de arriba abajo. O sea, la negación total. Eta berari zitzaion gustatzen arroxa. Ez iztaizkion belarrikoak gustatzen, baina nera malditu belarrikoak azul fosforito, de esos de... Zan nahi dut. Ni ere baneukala, osea, susmo bat, osea, ni ere baneukan, ni txikitan zaten duen, soinekoak ez nizkion jasten, porque le dan fatal. Es que ematen zuen, zaten, parece una, no sé, un bai, una, zaten, que malo le favorece nada. Orduan, gertatu zitzaidan adibidez, bere aitak egin zizkiola, hola, afrikar soinekoak oso politak, que le dan fatal, baina, bai, egia da, esaten genula, amarekin askotan, ez que le da fatal, baina bera biltzezan osola. Ez zio, no le favorecía, vamos. Eta orduan, eramaten genuen bizitara hola, eta beti bronka neukan, eta orduan ipetzaten duen, en mi interior. Claro, es que es la no aceptación del padre biológico. Bueno, papizka bat, parana horiek hor daude. Eta hemen, begira, es que siempre roxa, gaixua. Orduan, es que ez da bakarrik ez ezatea. Da, ez ustea, eta nik begiratzen ditut aneren argazkia txikitakoak, eta ez da joan horrela, hain roxa, joan da berdea, morea, es que hau roxa. Eta, bueno, bera, pues ez que dauzka gestu batzuk, izaeran hemen gaude, eta bai, aparte roxa dijoa, baina bere postura, ez dakit ondo ikusten dara hemen, baina bera izan da beti oso. Eta horrekin dijoa pizka bat bera markatzen zuna. Zala, ni mutil bat naiz, eta ni, bueno, nik asko, claro. Eta ez du nahi roxa, eta ez du, bera porro nahi zun, pues no, perritz. Una vez aunque sea, no? Es que, claro. Osea, eta ni consciente naiz hori egin duela txikitan, osea, berak ez zuen, es que no estaba a gusto, mira que cara, es que no estaba a gusto. Yo recuerdo un día que fue un día crucial, que, claro, también la mayor es niña, entonces teníamos un montón de ropa, tal, y claro, todo mi empeño era, claro, me comía la cabeza, claro, es que si luego no le pongo nunca de chica, pues sí, a ver si, claro, así le estoy incitando a que sea chico. Bueno, unas paranoias. Entonces, claro, pues mira qué bonito, déjame que te pruebe, No. Venga, va, solo probar. Bueno, pesada. Ya, yo creo que me dijo, vale, por dejarme en paz. Y le puse un vestido. Entonces, claro, le dije, pues ya, quédatelo. Ya que te lo he puesto. Bueno, esto os lo juro que es verdad. Sale en el libro que sale Niñas y Niños, sale Suar. Y lo cuento ahí. Y se metió dentro del armario. Literal. Se metió. Yo digo, algunos salen. Se metió dentro del armario. Y ahí es cuando. O sea, ahí me hizo un clic en la cabeza y dije, tía, ya. Y se acabaron los vestidos. Eso fue momento vestido, momento armario también es como porque te resistes, vas quitando, cuesta. Pero bueno, venga, va, y te resistes, es como eso, vas poco a poco, poco a poco haciendo tu duelo. Sí. Bueno, yo creo que acaba aquí. Listo. Bueno, gure hau. ¿No hay de sus arbaitos? Ruegos y preguntas, por favor.
Bueno, etxoin, ez du komentatu gauza bat oso importantea dela barkatu, Baina guretzako importantea da, eta, bueno, komentatzen digutena beti krisalizen, erabili argumentoak pizka bat finkatuta, hau ez dela kapritxo bat, hau ez dela, Eta, bueno, nik ekarri ditut, bi ikerketa, hemen daukagu bat, 2013koa uste Holandan entzala, eta orduan hemen egiten dana da, badago ikerketa bat, badakizue, gaur egun DSM-5 dala Ameriketako psikiatrion liburua erabiltzen dana orokorrean mundu guztian esango nuke, agertzen da transexualidadea patologia bat bezala. Orduan, orain ja ez da trastorno baizik eta, nola da? No es trastorno, es, no sé qué, disforia de género. Orduan, orain, disforia de género, ikerketak dauzkadan ari da, con la disforia de género, baina, ala ere, badago, ikerketa bat, hau adibidez, claro, ikerketa honetan, hartzen dira bi populazio multzo. Bat da, transitoa egin duten aurrek, eta bestea da, esaten genuen hau, generoarekin edo, rolekin zerikusia duten gehiago dutena, baina ez dutela transitoa egin. Adibidez, aurra gustatzen zaiena mutilen gauzekin ibiltzea, edo daukatela futbola gustatzaiela olako aurrak, eta nahaztu dira boltza berdinean. Egin da ikerketa, eta ikerketa hortan hartzen da. Transitoa egin dutenak, eta transitoa egin ez dutenak. Transitoa egin duten aurren jartzen dute, transitoa ze beste beldurra bada, orain egiten du transitoa, eta gero atzera egin nahi badu, hori da beste, gure kezka bat, edo, komentatzen dana gainera, gai honetan, dagona pizkat kontra, ez? Eta, ikerketa honek adibidez adierazten du, transitoa egin duten aurre guztien artean, ez dago inor atzera bota danik. Hori da prueba bat. Gero dago beste bat, Espainiako, eta baita da disforia de género en la infancia y adolescencia, egiten dute un abordaje 45 pertsonekin, 45 aur eta gazteekin. 45 aurra hauekin egin dute, transitoa egin dute 45 aurra hauek, eta 45 aurra hauen artean jartzen du 43 transitoa egin dutenak ez dute atzera egin. Eta beste bila jartzen dula, como que jartzen du, claro, da, eguneko ez dakizema eta bi horiek falta dira. Bila horiek dira, desagertu zirenak, beste leku batera bizitzera juntziranak, eta ezin zantzioten jarraipena egin. Orduan, guk egiten dugun irakurketa da, no, el 100% no vuelve, porque beste bi horiek ez dakigu zer gertatu dan, hori da pizkat hori, gure erabiltzen dugun pizka bat, naiz eta disforia de género deitu, rekonozitzen dutela ikerketek, naiz eta egiten dutela transito, eta transito hori egin ostean ez dutela atzera egiten, ez? Eta ala ere guk esaten degula, va para atrás, osea, ole, bienvenido sea, ez? Hortan gabiltza, eta gaizki egina, baina, que vuelva. Honek gizartean suposatzen duen minagatik, ez besterik, aurrak ondo daude, onda zoriontzua dira, eta gainera hori, badaukagulako gainean hormonazioarena, badagolako gainean bere gorputz onarpenarena, eta aur gauza asko daude. Orain, ruegos y preguntas. Es día a día que te vas encontrando también, pues eso, van a la piscina. Su Alba, el año pasado fue a la piscina, claro, su Alba, van todos los efectos, o sea, como chico, va al resto de chicos y todo. Bueno, a ver este año, es un año más, pues ver el comportamiento tanto de él como del resto. Entonces, bueno, es día a día sí. la batalla, ¿no? Poco a poco. Y lo del nombre, pues por ejemplo, el nombre sí, pues tiene NAR, pero claro, pues luego vas a ir de vacaciones, ¿no? Como porreta la jun, eta lako batean, no, esa enara, no, es que claro, es que disimula, espera un poco, o sea, da pizkat azkenean, goera oie dira pizkat, bai dira. Nosotros ni tan mal, pero eso, niñas que ponga John o Juan, ¿no? Y el guardia civil de turno que va a salir en el avión ve a Juan, no ve a María, tienes un problema. Entonces por eso también es la importancia de que el registro pues nos admita esos cambios, porque el día a día para mucha gente, pues eso, pues una cosa tan simple como irte de vacaciones, pues puede ser un lío. Y nosotros pues eso, al ser chicos, parece que, bueno, Suara, ¿qué será?
Suara, pues será de chico, será de chica, o será una chica, pero va vestido de chico. Bueno, pero claro, el otro lado es mucho más complejo. Pues una de las cosas que comentábamos Ander y yo, por ejemplo, eta komentatzen genuen, adibidez. Kotxean zijoala Ander bakarri bi aurrekin batxuria eta besta beltza gorrezi bila aparatu zela, y le dijo, y estas niñas, eta orduan esan nio, pues imaginatu zaitez, karneta eskatzen dizula, garai hortan neska bezala jantzeta zijoa, baina esaten duen, imaginatu zaitez, endaiatik etorri udaran, y que te diga, ¿y esto? Porque claro, no solo es, ¿y estos niños? Entonces, karneta ikusi eta esatea, eta hau, ¿esto qué es? O sea, azkenean ematen du ez eta gainera gu frontera ondoan bizi gara, gu mugitzen gara pila baten daiara, eta azkenean esaten du, egune batean, me veo en komisaria. Horrela da, txorakeri bada, edo azalpenak eman behar izatea aurraren aurrean, eta azkenean aurra, txiki da diranean igual ez dira inbeste enteratzen dira, baina zain beste, baina, klaro, onditzen diguazten enean, etxera etortzen dira neskak eta mutila. Eta orduan berdin du, eta pizka bat, saiatzen ari naiz pizka bat ulertzea, izena ez da lehen garrantzitsua, baina ez, ni petxatzen detelako, baizik eta benetan babestu nahi dudalako, eta badakidalako, momentu batzutan edo karneta berritzera juten garenean, edo ez dakitora juntzen izanean, esango diotela. Eta gero, pues hori, medikura jun eta la de turno, pediatrak ondo, baina gaur jun naiz, eta esan dit, osea, que enar, eta etzegon enar aurrean, baina enar esaten du, hemen aurrean badago, ez que doi. Ja, suposatzen da pediatraia idatzi duela registroan. Eta dira txorakeria, baina, karo, azketan da... Te lo hacen como favor, casi. Bai, baina hori da. Si se tienen a las leyes y tal, pero casi estamos como mendigando. Bai, horrela da, bai. Y que no es para nosotros, que es que el daño es para nuestros hijos. Porque Suar no soporta que le digan Suar. Entonces, algo tan simple, ¿no? Bueno, ruegos y preguntas, por favor. Egitan, dudas, ez dakit, galdetu problemari gabe. A ver, nik dauke galdera bat, ikusiet, zuen kasuan ez, umeak dutela alako referentzia bat bezala txikitatik, gauza horiek egiten dituzte gizonezkoak, mutikoak, eta horiekin identifikatzen naiz, ze baldea antziz, ez? Eta nahiko nuke jakinea, kasu gehiago dauden donantza batean edo bestean kasu gehiago dauden. Osea, biologikoki ez dakit nola ditu, ez? Neska mutila. Neska mutila, edo hor badago nolako asimetria bat, eta gero beste gauza, azken finean, gizarte batean non desagertzen dian referentzia horiek, marka horiek, bat urdinez jazten eta bestea. Eo, kaso, olako gizarte batean ez gaudela, ez? Ze pasatuko litzateken, olako kaso horik egon litzateken. Oso interesgarria da galdera, baina... Claro, hori da planteamendu bat. Zenak ez dut markatzen, hori da. Pitilina daukarako Mikel jartzen diogu. Bai. Berdin, imaginatu hori dena desagertzen da. Orduan, ez, koordenadoi ematzen dira. Hombre, nik ez dakit, gure bizipena da, gure bizipena erreala orain gaur egun eta gauden gizartean egia da, niri adibidez nik askotan esaten dut. Nik eskertzen dut, neska eta mutilen komuna berizketa gaina gure egin izana. Zergatik, azkenean niri gauzak asko errestu dizkit. Oso gaizki pasa dut, baina gauzak errestu dizkit, eta egin izan dut aldaketa, esan nahi dut. Nik ez dakit zen egia da, badaude neskak eta mutila, baina eske azkenean badaude, esan nahi dut, nik ez dakit idealena litzateke dano komun berdina izatea, edo nik ez dakit hori da, baina nire dakidana da gure aurrek bai eskertzen dutela berizketa hori. Eskertzen dute, beraientzako oso importantea da, beraiek ukitzea referente bat, kolore bat, beraientzako ez dakit zergaitik, segurazki gizarteak zeregina handia dauka, eragina dauka, baina gu dakiguna eta bibentziak eta komentatzen duguna gure artean eta topaketetan egin izan dana dala, gure aurrek behar dituztela bi referentzio horiek eta hartu adibideak. Zegero egia da, hori izaten genuna, ez? Referentzia mutilana dauka, baina nire aurra adibidez futbolera jolasteari utzi dio. Ez da futbolera jolasten, noren jolasten da panpinekin, eskekin, aldatu du, esan nahi dut, erabiltzen zuen referente hori bere identitatea markatu balizateko, baina libre sentitu danean jolastu du. Ez, izango balitz, bakarrik jolasten dula eta nik ikusten detela, besteari gustatzen zaiola, baina ez duela egiten, igual izango litzake arazo bandiretzako hori, ez? Baina gaur egun ez da, ez dio mugatu
bere gustuak edo bere baldintzak. Eta ni ziur nago orain jartzen dio dela kamiseta roxa bat eta ez daukala arazorik. Orain igual, nik uste dut hemendik edo gutxira ez dula izango, esan nahi dut. Baina aur guztie daukate, mutila diren aurrazko, edo neska diren aurrazko, badauzkatere bai, neskak oso neskak edo feminizatua daudenak edo ez, gustatzen zaiena printzesak eta mutilak, eta gero badaude, hori da aniztasuna, azken finean. Ordunik oraindik ez dut ikusten hori niretzako adibidez ez dut ikusten referente bat hori, ez? Zatetut, izan beharko litzateke komuna guztia berdinak ezatea, nik ez dakit eta hain argi, ez? Komuna berdinak zerren duzu? Neska eta mutilentzat, izatea, gure aurren bizitza, jaman komunak. Gu adibidez, guriak, araz hori dauka. Mutil bezala jantziten du, eta askotan berak esan da edo askotan ez du eskolan universitatean komunera joaten. Hori da beste bibentzia bat. Bere mutil itxurakin ez da usartzen mutilen komunera joaten. Eta ez da eroso izango ez dara sentituko neskan komun batean. Igual esan dut, ez tio kazakin. Horregatik, bibentzia desberdina dira, klaro. Eta horregatik tendentzia baita olako tokitan da komun aman komunak izatea. Baina nik ikusten detena da, hor badagola diferentzia bat, eta diferentzia da txikiak erabiltzen dutela beraien identitatea markatzeko, eta zuk esaten dezuna bai da aspektu sozial bat. Eta da, bera nola egingo du besteen aurrean. Baina berari gustatuko litzaioke mutilen komunera joatea. Esan nahi dut, ez balegoke arazo hori izan da esatea, aniztasuna hori onartuko balitz, badaudela neska mutila bulba dutenak, benetan onartuko balitz aniztasun hori normaltasun batean, bere kezka bat izango litzake elkarrekin egotea, esan nahi dut, zein da ez den bidea azkenean. Esan nahi dut, ez da garrantzitsua elkarrekin ero bereizuta egotea, baizik eta bereiztua egon arren, jun izatea arazorik ez eukitzea. Eta txikientzat, alduentzako, beste kezka batzu daude hor. Txikientzako da referente bat. Hori da, que me van a decir, que voy a tener problemas, me van a decir... Bitokitan, bi komunetan deseroso. Hori da. Gauza bat, pixkat anekdota bezala, kointzitut, badakizute, gonintzela estatu batuetan unibertsitatean bidara hontan, eta nego nintzen unibertsitatean zeuden komunak neskantzan, mutilantzan eta komun neutroak. Orduan norberak erabakitzen zuen segun erabile nahizun. Komun neutroak asko erabiltzen ziren. Eta gainera segon plataforma bat mobilan bidez detektatzen zenuna, nun zeuden komun neutroiek. Hori oso konponbide erresa da. Bai, argi dago. Mutilen nahi duna, neskara nahi duna, baina ostra, jarri komun batzu neutroa diana. Hori da. Eta hau, olako egoerak, hori da. 20 urteko sakia duen neska batek igual, ez da hain eroso sentitzen neskan komunea. Hori da. Ez ditu laburte, ditu 20. Eta agian, norbaitek deseroso sentiarazten dio, aukera bat dauka. Hori da. Eta ez da insai aukera hori. Eta hortaz aparte, nik uste etor badagoela beste gauza garrantzitsu bat, transexualitatea zitzeiten degunean definituagoa dagona, baina transgenero kasuak daude. Eta badago jendea ez duena bere burua hain argi identifikatzen batean edo bestean, eta horiek ze komunetazun behar dute. Bai. Gu badaukagu 8 urteko aur bat ere badago Iruñan, horrela dala, ledoiak, no se define ninguno de los dos, beraz atendu batzutan eskadala eta bestean mutitan dala. 8 urtekin, orduan, egia da. Reivindikatzeko egoera hontan ez gauden pertsonak ere bakoitza daukagun profesio edo gune sozial horretatik, gure ere mutxo txiki hortan pausoak ematen azteko. Banditu gatzen zait, unibertsitatean gauden einean, gu gure magisteritzan, hasi gara ja pixka bat, eta gaina guen hemen dekanotzako agordikoa. Baina hasi dira ikasle batzuk eskatzen komun neutroren bat jartzea. Hori da, gauza txikia dira, baina gauza txiki horiek handi bihurtzen dira daukasunean persona bat, eneko kasuntan bezala esaten dizuna, pasatzen eta txaldea aguantatzen ez dakidalako sekun. Bai. Hainbesteko eskatzen zaigu, aldaketa txiki horiek txertatzea, eta nik uste pixka bakoitza gauden eremuan, gure eremutan, reibendikatzen baditugu aldaketa txiki horiek, bizitza erresten diogula jende asko, ez da? Ez dago irtenbide bat
denetarako. Nik uste dut pertsona bakoitzak eskatzen daukagula behar batzuk, ditugula behar batzuk adina, nik zer dakit itzaera eta gauza askoren artean, eta orduan, nik uste dut azkenean hori, egoera guzti horiek pizka bat barneratu egin behar direla, eta hori bai da tenbide bat, zan nahi dut. Hori da, listo, konponduta, hori xe da, aukerak emanez ez, bakoitzak erabaki dezala, bai. Eta hori bezala ematen zioten formazio txiki bat, oso txikia zana irakaslegoari, nun asaltzen zieten, hori esate izuet, estatu batuetako hartan, egon nintzelako honen arduradunakin esplikatzen zitzaidan nola funtzionatzen duten, Baina ze gauza txikiak, baina zuk pasatzen dezunean zerrenda, iristen diranean, zure ehun ikasle horiek gelara, esatea altu, norbaiten erekin egon nahi badu, hemen aipatu dudan izena ez dalako, berak jasotzea nahi duna, ze hor dator, karnetean dagona, eta esodezu aldaketa egin, zuri datorkizuna beste bada, hitzein dezala nerekin, edo dena delakoa. Eta gainera, definitzen dute, inglesez ger edo giz neska mutin, nola zuzendu behar zaien gana. Eta orduan dauzkate nola bait, bulegotan edo, pegatina moduko batzuk, bazala, ez dakit nola, aliados edo jartzen zutenak, eta orduan ikaslek badakite, irakasle horrek, konpromiso bat hartzen dula, hainbat dekalogo bat dagona, olako gaietan errespetuz tratatzeko, dekalogo hori berak onartzen dula eta gainera errespetatua izango dela horrelako ekintzetan. Eta orduan, zea nola, nahi irutu zitzaizkidan oso ekintza errexak, zaten zen hona, hau ez da diru kontua, hau da jarrera kontua, ez da? Eta hartzen bagara bakoitza gure ere mutxiki hortan, bani adibidez ja aurten hori egiten hasi naiz, ez? Horrela pasatzea, norbaiten ekin egiten nahi badu, norbaite beste modu batea, nik den hori ez nun egiten, adibidez. Ja, claro, bai. Eta esaten, Jose, kostatzen zai, segundo bat hau esatea, eta gian pertsona batek eskertzen du momentu batean, esatea, hemen agerturatu nahitek esatean ere, zeitu gola, ez? Eitu deakzu beste modu monta, olako detaile txikiak. Bai, gauza txiki asko daude. Eguneroko bizitzan sortatzen dira pila bat. Guraso bezala, irakasle bezala, udaleku batetan, edo sortatzen dira inbeste detaile txiki, eta eta gero aur bakoitza dauzka bere. Nahi dut, badaude helduak, egin dutena transituak, handiak, eta dira hain militanteak, eban direktua grano, esan nahi dut. Eta ez duten nahi gainera neutro hori erabili, esan nahi gaude, en plan, hori da, ere pertsona bakoitzaren. Iztaeraren arabera, edo ideologiaren arabera, edo ni zerbaki ba. Bueno, dena den mila esker etortzeagatik, ez? Zuei. Bueno, eta guretzako importantea da, suposatzen dut klimagarentzako ere bai izango dela, ez bada esan, Baina guretzako oso importantea da jendearekin hitz egitea. Ez beldurrik izatea, guretzako oso importantea da habla por ahí, cotillea por ahí, venga, dale caña. Bai, azkenean argi daukagu ez jakintasuna dela beldurrak sortzen dituna, eta guretzako oso importantea da entzuten gaituen pertsona bakoitza mesulari izatea, ez? Eta nik adibidez hasieratik mesulari asko erabili ditut. Ni nire ahizpa erabili dut mesulari bezala familientzako, erabili dut koñata ez dakitze eskolan ibiltzeko, osea nik mesulari asko erabili ditut eta oso lagungarria dira. Eta herrian ere bai asko, mesulari asko ditut herritik. Ya le he dicho a que tu hijo, que le tiene que llamar no sé cómo, bien, osea, hola da, eta gero etorriko dira galdetzera. Eta gainera hori galdetu dezatela, eta orain ausartzen ez bazarete ere, baldima daukazue galderare bat egiteko, eta kalean aurkitzen gaituzu, eta izu, eta hau eta gertatu zait, galdetzeko beldurri gabe, eta gauza batzuk ulertzen dugu, igual ez dirala ulertzen. Eta guri ere kostatu zaizkigu gauza asko ulertzea, baina nola presente daukagun egunero, eta gogorarazten digun non jarri behar genen, azkenean hor gaudela. Eta hori, mila esker gozada bada, eta animo asko, eta eskerrak asko. kemenagatik. Bai, zera.